15 urte, tarte horretan, Murumendi Eskolak abian jarritako hiru ekintzak aipatu beharko ditugu. 2 urteko gela martxan jarri genuen. D eredua ezarri zen, eta jangela eta garraio zerbitzuak. 2 urteko gelari buruz, hona hemen gertatutakoa bertsotan. Haur txikien guraso talde bat gara gu, hezkuntza sailarentzat eske bat dakargu. Herri euskalduntzea dugunez helburu, 2 urteko haurrentzat eskola nahi dugu. Arretaz egon gara eskea entzuten, nahiz eta haurrentzat eskola eskatu duzuten. Aurrekontuak ez du denerako ematen, eta ezingo dugu ezer egin aurten. Beti bukatzen dugu diru kontuekin, eskola sortu nahian ekin eta ekin. Ametsa talka egin duzuen hormarekin, arren hezkuntzarekin ez jolasik egin. Guk hezkuntza ez dugu alde batera utzi, eta borondatea nahi dugu erakutsi. Guraso talde asko zaizkigu iritsi, denei erantzuteko dugu diru gutxi. Gasteiz etorri gara denok bare bare, laguntza nahi genuen eskolaren alde, baina ez dugu egingo zuenetik alde, Murumendirentzako baiezkorik gabe. Guraso beasaindarren egoskorkeria, ematera behartzen gaituzue ia. Nahiz egin beharko dugun ahalegin handia, zuentzat irakasle gazte bat berria. Bueno, doktore kokatu gaituzte, eh? Bai. 2 urteko gai hortan. Eta 2 urteko gelarekin jarraituz, hemen dugu protagonista bat, ezta? Bai. Bai. Uste dut, grabaketa bat ikusi behar deula, ezta? Ah. Bai. Uste dut Alazne Izagirreren grabaketa daukagula. Tenemos una grabación de un amatxo que vivió aquel momento y a quien dos alumnos de Murumendi han hecho esta entrevista. Zergatik apuntatu zenuen zure alaba 2 urteko gelan? Bueno, gure kasuan nahiko konkretua izan zen zergatia. Biok lanean geunden eta orduan erabaki genuen, irteera egokia edo izango zela 2 urteko gelan apuntatu. Emakume asko hasi ginen etxetik kanpo lan egiten, orduan familietan behar berri batzuk sortu ziren. Orduan, seme alabak hazteko eta hezitzeko kanpoko laguntza behar genuen. Y los demás también iban porque sus padres y sus madres trabajaban fuera de casa. Concretamente no sé cuál es el motivo de todos los padres y de las madres de apuntar a sus hijos y hijas en la gela de 2 años, pero había motivos de todo tipo. Había, no, la mayoría de ellos apuntaban en la gela de 2 años, porque trabajaban tanto el padre como la madre, pero en algunos otros casos apuntaban a sus hijos e hijas porque no tenían igual la oportunidad en casa de hablarles en euskera y entonces, les apuntaban en la gela de 2 años para que pudieran empezar ya a escuchar cosas en euskera y a poder entender el euskera, para que luego cuando se apuntaran en la gela de 3 años pues supieran más. Y en otros casos apuntaban a sus hijos en la gela de 2 años para que pudieran ya relacionarse con otros niños y otras niñas de esa misma edad. Gogoratzen duzu zenbat haur hasi ziren urte hartan? Zehatz mehatz ez dakit zenbat hasi ziren, baina haur asko zirela bai. 30 edo 35 haur zirela badakit. Bi gela sortu ziren eta ni harrituta nengoen haur kopuruarekin. Suposatzen dut izango zala, ze garai hartan Murumendi izan zan, bi urteko gelak eskaini zuen ikastetxe lehen bakarra. Eta orduan apuntatu ziren Beasaingo haur asko. ¿Recuerdas alguna anécdota? Anécdota en concreto no me acuerdo. Lo que sí me acuerdo era un hecho que me llamaba mucho la atención, y es que cuando iba a la gela de 2 años, veía a todos los niños y todas las niñas, todos jugaban solos, no jugaban con los otros niños. Cada uno jugaba con sus juguetes y su material didáctico, pero cuando tenían igual otro cerca, pero ni se daban cuenta que estaban allí. Como muchos se acercaban a cogerle algo o a darle algo, pero no jugaban en grupo. Y sí, como anécdota me acuerdo que mi hija entonces tenía en casa una foto con los críos de la gela. Como no sabía el nombre de nadie, nos preguntaba cómo se llamaba cada uno. Y como nosotros tampoco sabíamos, se agarraba unas casquetas importantes, unas casquetas porque quería que le dijéramos el nombre de todos. Entonces pensamos que como ella no sabía el nombre de nadie, le decíamos al tuntún, pues este se llama así y este se llama así. Pero ella no sabía cómo se llamaban, pero sí sabía que así no se llamaban. Entonces la casqueta era todavía mucho mayor. Ama baten bizipenak. Bi urteko gelak guraso elkarteak ordaindutako pertsonarekin jarri zan, baina hau martxan jartzeko eta zerbitzuak eta beste hainbat gauza martxan jartzeko zenbat bidai egin ote zien Lakua aldera edo, seguro. Seguru asko, garai hartan, hilabetean behin gutxienez, hau jun, eskaerak egin, en fin. Bueno. Autobusekin, seguru asko gurasoak, Bai, gurasoak eta Gasteizko norabidean. Zuzendaritza eta auskalo, ez da? Eta etxe garatetik buelta batzuk emango zituzten, ez? Neguan eta udaran. Ba dauke autobus bat hemen. Ez dakit ba, Martxan. hemen. Nola edukiko du autobus bat hemen? Bai, bai, uste dut gaur autobus bat etorri dela baita. Ja. Esate dizu bai, ni baietz. Ah, egia da. Egia da. Sus. Oso ondo. Bueno, autobusa juntzago, oain zer ote daukeu? Gero jau nahastuta dago. Eske hemen ez dakit hain glamour gutxiko eginkizun honetan, ba, nik ez dakit, Ara! Zer dau? Ene bada, atzo San Sebastian da nik joan gabe, nik aprobetxatu egin behar. Bueno.